Hitzaldi honetan, Mikelek aurreratu duenez, handienetik txikienera, bidaia egingo dugu handienetik txikienera. Urrutien kokatuak dauden objektuak, kuasarrak, ikusiko ditugu lehenengo. Ondoren materia osatzen duten partikula oinarrizkoenak, aztertuko ditugu, kuarkak. Nanoeskala non kokatzen den ikusiko dugu, eta neurri handi batean nanozientzia eta nanoteknologia zertan oinarritzen diren, zertan dautzan azalduko dizuet. Handiena, txikiena, badirudia oso txikia dela, baina ez da kuarka baino txikiagoa, erdian dago, eta gero pizka bat nanozientzia eta nanoteknologiak buruz. Handienarekin hasiko gara, unibertsoarekin. Unibertsoaren leherketa handia, Big Bang derizon hori, duela 13,7 mila milioi urte gauzatu zen. Eta ordutik hona, unibertsoa etengabe zabaltzen ari da. Orain, unibertsoa nola zabaltzen ari den ulertzeko, sare hau irudikatuko dugu. Karratu bakoitza, espazioaren zati bat da. Eta puntuak, galaxiak. Espazioan kokatuak daudenak. Horan, gure unibertsoan gertatzen ari dena, gure unibertsoan hause gertatzen ari da, espazioa bera ari da zabaltzen galaxien artean. Espazioa bera ari da zabaltzen galaxien artean, goma elastikoa bailitzan. Beraz, aldine jakin batean, itxura hau hartzen duen unibertsoak, beste aldine batean, itxura hau hartuko du. Unibertsoan gertatzen ari dena ez da espazioko leherketa, espazioaren leherketa baino. Ez da espazioan gauzatzen den leherketa, espazioa bera da lehertzen ari dena. Espazioa bera lehertzen da. Horrela, edozein galaxia hartuta, dena urrutiratzen da. Etengabe, galaxia horrekiko, guzti hauek, honekiko urrutiratzen dira, hauek, honekiko urrutiratzen dira. Unibertsoaren erdigunerik ez dago. Eta, urrutiago dauden galaxiak, azkarrago urrutiratzen dira. Puntu honekiko, galaxia honek, demagun metro batera dagoela, unitate batera, demagun metro batera dagoela. Orduan, puntu honekiko metro batera dagoen galaxia honek. Segundu batean, metro bat egiten badu, hemen ikusten duguna, metro bat eta beste bat. Orduan, distantzia bikoitzera dagoen galaxia honek, segundo horretan, 2 metrora dagoen galaxia honek, segundo horretan egiten duen distantzia 2 metrokoa da. 2 metro egiten ditu. Beraz, distantzia bikoitza, segundu batean, distantzia bikoitza egiten du, abiadura bikoitza. Hau da, distantzia bikoitza, abiadura bikoitza. Eta beraz, izarrek eta galaxi gure gandik urrutiratzean duten abiadura neur dezakegu, hau egin dezakegu radarrek egite duten bezala. Radarrek errepiderako ibilgailuen abiadurak neurtzen dituzte Doppler efektuaren bidez, naiz sartuko orain hori azaltzera, baina era berean neurtzen ditugu galaxiek gurekiko duten urrutiratze abiadura hori, eta horrela, jakin dezakegu, galaxien gandiko distantzia zein den.